Gure proiektua garajea da, katiak irikita itzin behar du. Erabili dugun materiala, egurra, metrika lauko ardatz eroskaduna, metrika lauko tuerkak, polea, goma, BPBN giltza, ibilbide amaierako etengailuak, motorra, hiltzeak, pila eta kableak izan dira. Gure proiektuaz BPBN giltza duta, honek bi etengailu bezala ditu. Maten egunean alde batea, egiten du alde horreta bi etengailuak, eta orduan korronte elektrikoa juten da pilatik motorrera, lehenengo bidetik eta motorretik goma baten bidez eta polean bidez ardatza mugiarazten. Eta ardatzetik atia mugitzen da. Eta orduan, iristen denean ibilbidea amaierako etengailura geldititen da. Beste aldea sakatzen dugunean, bigarren etengailuak alde batean mugitzen dira. Orduan, berdina egiten du, baina beste aldeaka. Eta orduan, atea beste aldaka ingo zuen, eta hau desaktibatuko zen, eta honek joko zion. Eta gelditen zen. Eta probat ingo dugu. Zenago matera? Bai.